Domeniko Bertutinik inauterietako bilduma aurkeztu du gaur. Aurkezpenean izan da Ane gure lankidea. Aurrera, Ane! Domeniko Bertutini diseinatzaile italiarra da. Oso ezaguna da modaren munduan. Euskal Herrira etorri da inauterietarako bere proposamenak erakustera. Bertutinik negurako jantzi hauek proposatzen ditu. Euritik babesteko plastikozko gabardina horia, lepoa babesteko kotoizko zapi gorria, gabardinaren azpian maukari gabeko zetazko elastiko marroia, hankak estaltzeko liozko praka marroi luzeak, eta oinak zaintzeko kiroletako zapatila zuriak. Udaberrirako fantasiazko jantziak proposatzen ditu Bertutinik. Ikusten duzuen bezala, buhameen jantzietan oinarritu da udaberriko bilduma osatzeko. Modeloak buruan zetazko zapilila darama. Soinean kotoizko blusa zuri luzea gerrian estu-estu lotuta. Gerrikotik zintzilik kotoizko zapiak. Blusaren azpian tergalezko azpiko gona beltza, eta azpiko gonaren azpian praka beixak. Uda beroetarako zera proposatzen du Bertutinik. Burua eguzkiti babesteko fantasiazko kapela bat zintzilikario eta guzti. Zintzilikarioak ahatetxo horiak dira. Soinean jantzteko urrezko ariez jositako kotoizko txalekoa. Gerritik bera kotoizko gona marroi laburra eta oinetan sandaliak. Udazkenerako Bertutinik honako hau proposatzen digu. Kotoizko txaleko urdin argia ahate lumaz betea. Azpian mauka motzeko elastiko arrosa eta beltza. Hankak estaltzeko zetazko gona motza tergalezko praka lilen gainean eta oinak zaintzeko larruzko zapata marroi argiak. Bururako feldrozko kapela beltza. Desfilea bukatu eta gero, Bertutini bera agertu da bere modeloekin eta ikusleen txalo beroak jaso ditu. Atzera, sukaldera joan behar dugu torrada horiek nola doazen ikusteko. Oso ondo, Jon, itxura ederra daukate. Orain hartu azukrea eta ipini gainetik. Orain hartu torrada bat eskuaz eta jan. Agintzeak urtatzen zaizuek, Efe? Ze, jango alditugu, gozo naiz.